Azken hamarkadatan euskal gizarteak euskararen aldeko ahalegina handia egin du. Euskaratik egindako lanak zentzu osoa izan du. Eta krisi honetan irakasgai asko jaso ditugu. Irakasgai horietatik garrantzitsuena esango nuke hauxe dela. Inoiz baino zentzu gehiago dauka gizarte justuago eta berdinago bat eraikitzeko bideak. Gizarte mundu iraunkorrago bat behar dugu, benetan bizigarriagoa izango dela. Eta mundu hori noski euskaratik eraiki behar dugu. Euskara ardatz izango duen mundu bat jasangarriagoa, iraunkorragoa eta noski bizigarriagoa izango da. Eta bide horretan ez gaude bakarrik, bidelagun oso onak ditugu. Gure inguruan izango ditugu esaterako mugimendu feminista edo ingurumenaren aldeko mugimendua. Eta guztion artean gizarte hobeagoa lortuko dugu. Horregatik, geroa euskaratik pentsatu eta eraiki behar dugu. Elkar hartuz eta elkar zainduz.